Begoña Azpikastuela joan da, konbidapen personal baten bidez. Aita Perikok, Areatzako Sakramentino batek, egin dozku, komentatu honen barri emozkun, eta guk esan gauntzen, gure esperientzia batez ere dela ezikuntza pastoraltzan, eta gazte pastoraltzan. Eta, esan gauntzen zein den gure proiektua, gure esperientzia, eta horregaz joan gara Florentziara. Zakutuan ekarri duguz, basagutu duguz beste hainbat sensibilidade elexa barrukoak, beste laiko batzun, esperientzia beste arlo desberdinetan ez da, ez bakarrik ezikuntzan, edo osasun arloan, edo unibertsitate mailan baita ere, eta apurtxu eta, apurtxu bete sakondu egin dugu gaur eguneko krisiaren ekonomikoaren zergatiak eta ondorio antropologikoak ere bai, eta horren irakurketa evangelioa egin dugu. Esperientzia posgarria eta zeharo emankorra izan da, ez? Eta, han batu gara, hainbat nazioetako laiko eta erlijioso eta apaiz bebai, eta esperientzia zeharo desberdinak eta zeharo alberazgarriak agertu direan.